Arratsaldeon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, gaurko honetan Pasaian gara, Lakaixa bandera jokoan, Urlasaietan, hemen estropadaremu berezia, 6 luze eta 5 ziaboga gizonezkoentzat, eta aldez aurretik emakumeak ere bai lanean eta emakumeentzat gaurkoa benetan egun garrantzitsua. Gaur eta bihar Donostian erabakiko dira 7 hautagaien artean 3 postu, San Juanekin batera egungo txapeldunarekin batera, Euskotren Ligaren bila aritzeko. Eta badakizue, horrelakoetan utxe egitea benetan garesti izaten dela, eta larrutik ordaintzen dela, beraz emakumeen estropadan, bere alaziko den estropadan, tentsio handia izango dugu inolako zalantzarika. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Estropada berezia, baina bere tokia egiten ari da hau. Egutegian, 6 luze eta 5 ziaboga, emakumeentzat ez. Emakumeentzat joan etorri bat, pixka bat luzeago, lezo aldera sartuta, eta hauentzat emakumeen lehian tentsio handia asko dagoelako jokoan gaur, ez? Hori da, emakumeen kasuan esan dezagun, 2 egunetan ia denboraldi osoko jarduna jokoan izango dutela, eta gizonak ez bezala gainera ziaboga bakarrera pixka bat mugitu egin dute emakumezkoentzat, ziaboga eta lezo aldera, Mikelek, zuk ondo esan den bezala Mikel, ara jarri dute, eta gizonezkoen kasuan, 2 gauz aipatuko nituzke. Oso berezia estropada batetik 5 ziaboga ematen direlako, eta horrek erabat baldintzatu du entrenatzaileen jarrera, ekipoak kuadrilak osatzerakoan, batzuk kuadrila aztunak aterako dituzte ziabogetatik indarrez ateratzeko, eta beste guztiz kontrakoa ekipo harinak ziabogetan indarrik ez galtzeko. Eta azkenik berezia, denboraldiaren fase oso berezian sartzen garelako, oso karratua dago egutegia, gizonezkoek 16 egunetan 8 estropada izango dituzte, eta horrek ere nik uste dut gaurko traineruen jarduna ere baldintzatzen duela. Estropada asko, txapelketa direlako asteburuan tartean, gero abuztuko lehen asteburuan izango da Espainiako txapelketa, eta azkenean, Kantabrian egin behartzen, Santander gora, Santander bera, azkenean, Castron izango da. Guazen Sara Gandara agurtzera, arratsaldeon Sara, konta iguzu, kluben arteko ordezkari multzo hori nola dugun, lasaik eskatuta gaur tribuna gainezka, ez da, emakumeen lehiari dagokionez, 8 traineru lanean, eta gizonezkoetan, ohizko 12ak. Arratsaldeon Sara. Baita zure Mikel eta Ibon eta ikusentzuleak ere arratsaldeon. Hementxe gaude bai, eta zuk ondo aipatu bezala, ordezkarian armaia honetan jende andan agerturatu da, batez ere, eta nesken ordezkaritzari dagokionez, hementxe daude denak prest, euren eserlekuetan, pantailetari begira, eta uretan ere neskak daude asko dutelako gaur jokoan hemen gaur, eta bihar esan behar da. Goizean KE2 ligako estropadare jokatu da, Donostian, aipatu behar da Castrok irabazi duela, eta Castrok agintzen duela sailkapen nagusian, arratsaldean 5:00 hasi da KE1 ligako estropada leku berean, Donostian, 5. proba puntuagarrien justu ere, eta gerosiago emango dizkizuegu bertan gertatutako xehetasun guztiak, baina oraingoz hemen Pasaian asko dago jokoan esan bezala, neskak uretan daude jada beroketa ariketak egiten, armaietan tentsioa eta urduritasuna, eta esan bezala, gerosiago ordezkarekin hitz egiteko abagunea izango dugu, beti bezala. Giroari dagokionez, Mikel, jende asko gerturatu da estropada hau ikustera, jendez lepo dago dena, kale guztiak kolorez jantzita, eta temperatura 20 graduren bueltan ibiliko dira termometroak, egia esan gogoan daukatia zenbata altxatu zela, eta sekulako lanak izan zituztela arraunariek. Gaur, zer gertatzen den? Ederki bazara, emakumeen lehia, arlojupeko lehia Laizter hasiko da, lehenik eta behingoz Arraun Donostiarra trainerua izango dugu lanean, eta minutu bateko tartean beste guztiak jarraian Kabo, Donostiarren atzetik izango da bigarren, gero Orillo, Ibaika, Zarautz Getaria, Hernani, Zumaia, eta San Juan egungo txapelduna. Azkena izango da gaur, bera ez delako, lehia honetan buru belarri banderaren bila bai, baina sailkapenerako burrukan ez da izango, egungo txapeldunak postua baduelako automatikoki aurtengo Euskotren Ligaren 7. edizioan. Protagonista bat aukeratu dugu, nesken lehia hasi aurretik Nagore Osoro hain zuzen Zumaiarren patroia. Momentuz oso guztua eta disfrutaten estropada, eta gaur gauzak ondo etxen duen, da klasifikateko biharrak etxen duen. Pasan urteko bloke iguala manteniuti pilo bat etxen dau, eta orduan hasieratik denporia zibili gazen ez entrenateko eta holan, asko sobeto hasi gaz, eta momentuz espero gendune baino asko sobeto. Gaurku eta bixarku bat errekan da besti itxosun gitxi gora bera etxen dagoa klasifikaten dizenak
era guztixetako estropadetan klasifika izateko. Orduan gaur igual injar gexen daukenak irabazteko eta bixar habilidade gexen daukenak ez, eta momentuz bueno, bare eta xeik espara altzaten ondo. Bueno, momentuz haizearen eipamena egin du, Nagore Osorok, Zumaiarren patroiak eta haizerik ez, ikustea besterik ez dugu, nola diren balizak, eta egia esan momentuz ez dago alde hortatik inolako galerna arriskurik, joan zen urteko ura ez da ez errepikatuko, ala dirudi bintzat. Gogoan dugu, Mikel, eta nire iruditzen zait, Bermeon batez ere gogoan izango dutela lehenbiziko txandan, urdibek estorpada bikaina egin, eta gero orduan txezartu zen karrialdia, eta giro hobeagoarekin, nabar, Hondarribiak eskuratu zuen bandera hori. Eta Jaun Andreok, hasi da lana, hasi da leia, Arraun Donostiarra lehenik eta behingoz lanean, eta ea bi luze, 1389 metro bakoitzean, guztila 2700 eta 78 metro, itxas 1000 bat eta erdi, gizonezkoen lanaren erdia. Baina, hemen ziabogekin eta erlojupeko lana izan da eta aurreratzerako momentuan eta gora berarik gerta etzedin, aldez aurretik lehiaketa batzordeak, eta nik uste erabaki zuzen eta egokia dela, balitza, emakumeek kanpokaldean izango duten balitza nolabait esateko, lezo aldera eraman du. Hemen estropada osoa portu barruan da, baina ziaboga bakarra egingo dute emakumeek gauzak garbiago joan daitezen ibon. Eta niri ere iruditzen zait asmatu egin dutela, esan bezala jokoan asko dago, eta, bueno, nolabait baldintzak berdintze aldera, guztia kale berdinetik eta ziaboga bakarrera. Lezo aldea eraman dute, anurako gorragoa izango da, ondo gutxiago dute, eta kabo ere, Mikel, lehian dagoeneko. Hortxe lanean, Galiziarrak, ontzia eraberritua, entenatzailea, historikoa Beni Silva, gizonezkoetan lan handia egindakoa, eta azken urte hauetan emakumeekin ari dena, Natalia Tudio, patroi lanetan, lehen Arraun Donostiarra lanean, Patxi Olaberen kuadrilla, eta Jubane Uribarrena, patroi lanetan, gaurkoari dagokionez. Eta irtera puntuan prestatzen jadanik hori jotarrak. Eta gogoratu gero, Ibaika, Zarauz Getaria, Hernani, Zumaia eta San Juan izango ditugula lanean. Gipuzkoako ligan ari diren beste arraun elkarte batzuk, adibidez Kolindrez eta Oiartzungo itxaslapurrak, lehiaketa honetan parte hartu ezin epeak direla eta Gipuzkoako ligarako gonbiteak baina hemen epeak eta zorrostasunez betena izan da hori, gero elegiterik eta gerta ez dadin. Galizian ere, kaboz aparte badira beste arraun elkarte lanean, San Martino eta Txapela, 3 traineru dira emakumeen mailan, baina kabo bakarrik etorri da Euskotren Liga honetan parte hartzeko asmoarekin, txartelaren dila ibon. Hori da, eta pixka bat kabo ikusteko gogoz, badirudi, favoritoak aipatzen hasita, Zumaika eta Ibaikak barruan beharko luketela, horiok ere aurrere denboraldi ona egin du, akaso ez Zumaia eta Ibaikaren mailan, eta kaboren traineroaren gaineran dago galdera ikurra jarrita. Bai, kabo ziklo berri batekin, jende gazte askorekin eta beste kutsegin behar dutela, esan dit estropadatarian kaian haiek aukeraren bat izateko. Baina, badakigu, nolakoa den Beni Silva eta hitzak ongi neurtzen ditu. Hori jo ikusi duzu beraz, lanean Claudio Etxeberriaren kuadrilla, Nadeta Agirre patroi lanetan, eta oraintxe abiatu da Madalen trainerua, Ibaikako emakumeak beraz hauek ere lanean, Ibar Luzea entrenatzaile lanetan, eta Aiala Uribe Larrea patroia, eta hortxe doaz, hasierako txampa egin eta zintzo lanean. Eta beste 4 traineru falta dira lanari ekiteko ibon. Pasaden urteko denboraldia aztertuta eta aurre denboraldia ikusita, Aiala Uribe Larrearen nesken kuadrilak barruan beharko lukela. Gainera erlojupekoa da, erlojupekotan badakigu, gauzak ez dutu egiten direla, baina ezustekoak nekezago ematen dira. Talde horretatik nik behintzat Ibaika eta Zumaian, Ibaika eta Zumaia barruan ikusten ditut. Donostiarrak ari dira, nolabait gizonezkoen eremutik aurrera sartuta.
eta hor duzue jadanik lanean, Zarautz Getaria, Esperantza traineruarekin, Zaro Lestaio, patroilanetan, eta Etxabe, Eneida Etxabe, aurreko lanetan, eta baita entrenatzaile lanetan ere. Entrenatzaile eta arraunlari, Eneida Etxabe. Eta abia puntuan urrengoa, Hernani izango da. Ea ba. Eta esan dezagun, Mikel, traineru hauek, lezo aldera joateko, nolabait, pixka bat okertu egin beharko dutela. Zuzen ezin izango dute joan, eta behin pasaiko arraun elkartea pasata, orduan pixka bat patroiek baborrera jo beharko dute. Balizak egoki jarri dituzte, hori bai. Baita buia berezi bat ere bai, gorri bat hor erdian, nolabait bide hori zuzen arbezaten, ezta. Hemen Hernaniarrak, Gainarbe Kalonge, patroilanetan, prestatzaile Juan Jose Etxarte. Beraz, Zumaia eta San Juan bakarrik falta dira. Eta antxe begira, maniobra egiten Donostiarra. Oso zabal, ja traineru... Bost eta hogeian gelditu dute kronoa. Ja traineru bete, hogei. pasata. Hori kontuan izanik, ura bera dela, 8 alardun gutxitan da, itxaz bera, era bat pasa dira, Donostiarrak. Eta hemen duzue Zumaia, irtera puntuan, Erne. Eutxi, Libana! Favorito nagusia, Dena irabazita, Gipuzkoako ligako 3 estropada puntuagarriak irabazita. 27 puntu eta favoritoa dira bai, dudari gabe. Manteronak preparatutako emakumea. Eta Kaboren denbora, 5-0-5. Koska edera jandio, Donostiko traineruari. Pixka bai, 15 segunduko aldea. Ea orain, nik uste dut, barruan egon nahi badu, Kabok hainbeste, atera behar diola, Donostiarrari, lehenbiziko ziagoa honetan. Donostiarrentzat asko da, ontzia ateratzea eta hemen lehian izatea, eta beste bultzada bat ematea Gipuzkoa mailan emakumeen arraunketak duen indarrari, bai Nani, Donostiarra, Oiartzun, naiz eta gaur hemen ez aritu, hor dago nolabait odol berria, ez? Hori da, Zarautz Getaria bera, honeko bere ibilbidea egin duena, eta hori argi, Kaboren denbora baino hobea, hori horrena. 4 eta 58, 7 segundutan hobetu du Kaboren denbora. Baina ziago ari dutzen zait, hor Kaborekin, segunduroen bat edo beste galdu dutela, hori jotarrek, Baina errenta ona da. 7 segundu, pentsa, oso ona. Eta egungo txapelduna, San Juan ere lanean, Jean-Marie Etxaberen kuadrilla, Nerea Perez patroi lanetan, beraz denak hor dira lanean, eta ea orain. Erreferentziarik onena hori jotarrena da, 4 eta 58. Gogoratu gaur, San Juan aparte utzita, San Juan Lakaixa banderaren lehian izango da noski, baina beste guztien artean zailkapena egingo da, 7 puntu honenari, 6, 5, 4, bihar beste horren beste, eta hori batu, play-offa baliz dezala, eta hortik aterako da zailkapena, eta lehen 3 izango dira, San Juan darrekin batera, Euskotren Ligako beste estropadetan arituko dira. Guztira 8 estropada ditu, Euskotren Ligaren 7. edizionek. Argi Ibaika, Egira Ibaika, arrokeriari gabe. 5 segundu gehiago, ia 5. 5-0-3. Eta Kabo baino, 2 hobeto bakarrik. Bai. Egia da, Donostian egiten den zelkatze saio garrantzitsuarekin konparaketa eginda, hemen 2 egunetara dela zelkatze saioa, eta horrek ez du hutsegite bat hainbeste zigortzen, ez da? Hori da, horren beste zigortzen, ez? Egiten baduzu, galduko dituzu segunduak eta puntuak, baina beste egunen baduzu. Hemen Zumaiarrak! Ui, pixkate! Bukaeran! Desenote bukaeran! Une bukaera, Buena, ez gatu! Horrein zuzen doaz, eta hor, eskubitan ikusten den zamaontzi horren parean edo, baborrera jo beharko dute. Gaur, patrontza lana oso garrantzitsua, bide galtzerik eta ez egitea, emakumezkoen lehia honetan. Hemen Zarautz Getaria,
Erlojoa gora doa, Kabok bostekoa markatu du. Donostiarrentzat 5:20 eta hor tartean geratu dira 5:11. Hor Ziabogan arazoa izan dute, ez du behar bezala gurutzatu da sartu eta zertxo bait pasa egin dira. Eta Hernani, Zumaia eta San Juan falta dira. Lan erditako referentzi hori hartu eta konparaketa garbi bat egiteko guztien artean. Eldu hor! Eldu neskak, Eldu agresibo! Espalda y saca manos! Espalda! Garbi entzuten dugu Nagore Osorok emandako agindu sorta hori. Bizkar lana, Mikel, bizkar lana eskatzen du. Haizea pixka bat gora bestetik, 9 kilometroko abiadura orain iparraldetik. 5 eta 10 arteko iragarria zegoen da hortxe dabil. Hemen San Juan darrak egungo txapeldunak. Eta Hernani hor da. Eta jadanik azken txampari Laister ekiteko pronto Donostiarrak ere bai. Hernanirentzat 5:24. Donosti baino 4 segundu gehiago. Erne, Donostiarrak lanak amaitzear dira eta jaun Andreo. Azkeneko 10 paladatan Donostiarrak. Hemen datoz. Arraun Donostiarra. Guantxe. 10 eta 52. Eta gainean, tarte ederra errekuperatuta. Hemen dator. Bien bitartean Zumaiarren denbora 4 eta 56. Eta hemen Kabo. 38 palada. Kaborentzat 10 eta 15. Zumaiaren denbora oso ona. 4 eta 56, Oriok egindakoa 2 segundutan hobetu du. Baina, honek Tokionean usten du baita ere Orio. Kontutan hartuz, Zumaiak orain arteko estropadetan nolako nagusitasuna erakutsi duen. Jauna, lan erditamentzat Oriotarrak kategorian. Eta bere ala izango ditugu. Oriotarrak ere hementxe helmuga. Eta estropada ondo bukatzen, Oriotarrak, Bizi luze eta kuadrilari helduz. Dana batera, Orio bukatzen da pantailaren eskerraldean San Juan maniobra egite. 4 eta 59, San Juan darrentzat. Eta Orioko neskek orantxe amaitu dute estropada. 10-0-4. Hor da, erreferentzia. Orain arteko onena. Tartea sartu diote Kabori, 11 segundu. Eta nolabait 7 segundu lehen luzean, Kabori. Eta gero 4. Beste 4. Hori izaten da askotan garrantzitsua, Estropada osoa egiten, lan homogeneo bat egitea, eta badirudi Oriotarrek hori lortu dutela. Amarren horixoin eskak! Amarren horixoin! El moduen ontzian hor da, Nagore Osoro. Gehiago nahez! Bien bitartean, Ibaika. Con 10 pasamos a Hernani. Elmuako balizaren bila. Hemen duzu jaun Andreo. Lan erditan 5-0-3. Ea orai. Batean, Alkarren gainean. 10-0-4. Eunenekoak dantzan, Horrek esan nahi du, Mikel, Ibaikak. Hori, onuntzakoan 5 segundu. Buelta ona. Bai, buelta kategoriko egin duela. Buelta ona. Begira orain, San Juan darren nola zuenduko duten, Begira, patroiak. Orain, estriborreara egingo dio. Bideo finisharekin aztertuko dituzte. Iritxera guztiak, eunenekoak oso garrantzituak izango dira eta. Beraz, 10-0-4-0-2 behin-behinekoa Ibaikak, 10-0-4-11, 14 barkatu 10-0-4-14 Orio. Kabok 10 eta 15, eta Donosti Arraunek 10 eta 50-11. Baina, oraindik beste 4 traineru ditugu lanean. Zarauzgetari izango da hurrengo almugan, gero Hernani, Zumaia eta San Juan. Gogoratu San Juan, La Caixa banderarako lehian badela, baina
beste zazpiak direla 3 postu egina, asteburu honetan. Euskotren Ligako beste estropadetan parte hartu alizateko. Da, gure osore, bere neskak animatuz, eta bien bitartean helmugan, Gogor Zarautz Getari. Zaro Lestaioren agindutara, bai, 10 eta 25. 25, han Ibaikarekin, 8 zituen galduak, orain 21. Maila apalagoko trainerua da, eta hori, nekea pilatu ala antzeman egiten da. Gaborekin konparatuz, garbi dago datua. 10 segundu bizkorrago gaurkau. Gozatu guain daktako, porrua! Ea ba. Bat! Hor datorre Hernani. Puro espectáculo! Eta atzetik, eta azpitik entzuten duzuena, Nagore Soro da. Bere neskak animatuz. Hernani baino minutu bat beranduago. Hasi dira lanean eta hartze dituzte. Harrapatu nahi dituzte, hori izaten da erronka askotan, erlojupekoan. Baina ez dirudi, ez dituzte harrapatuko. Baina hau Zumaiarrei ongi etorriko zaie. Hay que subir! Bat! Iruki! Iago eskatzen du, Nagore Osorok. Easkortu jara! Juneran berri ba horrenkean, eta Amaia Uranga, estri horrenkean. Piki, atakame! Hemen Hernaniarra. Amar! Guazen Amar, guai txikitu, neska, txikitu, ostia! Txartek prestatutako kuadrilla. Atzeti tantos, Hernani. Hernaniarrentzat. 10 eta 56. Zumaia hortxe da gain gaina. Demorariko lena. 9 eta 55. Etorrera bikaina Miguel. Ikaragarria. Beraz, erlojupeko legia honetan bandera ikusi egin beharko da. San Juan heldu arte ez dakigu norentzat izango den, baina 7 puntuak bai. 7 puntuak gaurko honetan hortxe ditugu Zumaiarrentzat. 9 eta 55, Ibaika bigarren 10-0-lau-0-2, hirugarren Orio 10-0-lau-14. Hor dago beraz, esan daiteke ez dela ez ustekabekorik izan Euskotreneko playoff honi begira. Banderarako, begira, Zumaiak 9 eta 55, San Juanek hobetu egingo duala dirudi. Hala ematen du. Bai. Gauza, ez du, Ez du baina, bai, 9 eta 54 San Juanek. Azkenean hobetu egin du Zumaiarren denbora eta Lakaixa bandera Euskotren Ligaren egungo txapeldunentzat izan da. San Juan darrentzat, aizu, Ibon, gizonezkoen banderak segundu gutxitan eta eunenekotan erabaki dira eta begira, gaur Euskotren Liga hasi eta San Miguel Ligan bezalaxe, lehenengo bandera begira nolako tartetxoan erabaki den. Eta denbora gainera esan digute, iadanik bideo finixarekin aztertuak direla. Beraz, San Juanek Zumaiari 1 eta 80, 2 segundu baino gutxiago, hor da, Lakaixa banderarako selkapena, Zumaia bigarren, hirugarren Ibaika, txorrakeria dirudi baina Ibaikak 12 eunen hoiei esker puntu bat jandio hori, eta honek azken zelkapenari begira asko balio du. Eta bihar itxasuan da estropada gainera. Hori da, Donostian, Kontxan. Hirugarren beraz Ibaika, laugarren Orio, gero Kabo, Zarautz Getaria, Hernani eta Donostiarra. Hau da beraz San Juanek garaipena, Pasaian, eta joan zen urteko bide hori nolabait birkonfirmatuz. Naiz eta orain artean, Gipuzkoako ligan, Zumaia, San Juan darrak baino hobeto ibili den. Zer diren, erlojupekoan gauzak ez du joaten dira, eta gaur San Juan darrek bere bertsi hori gonena erakutsi dute. Eta San Juan alde batetara utzita, egungo txapelduna delako eta postuaren jabe delako, 3 momentuz Zumaia, Ibaika eta Orio errentatxoarekin. Gaur 7 puntu Zumaiak, Ibaikak 6, Oriok 5, Kabok 4, Zarautz Getariak 3, Hernanik 2, Donostiarrak 1. Guztiz erabakita ez, gaina Oriok esango genuke, Kabori begira,
puntua bakarrik ez, segunduak ere bai, berdinketa balego, eta nik uste hori baliotsua dela gaurko puntu altxor hori, ez? Ez segundu altxor hori, zara. Uste dut hori jotarrek estropada bikaina egin dutela, hor suerterik ez dute izan, Ibaikarekin izandako borroka horretan, puntu bat bai, baina batez ere itxura 11 segundu erlojupekoan asko da, eta normalean gaur gehiago izan denak bihar ere ala beharko luke. Erki, aurrera, Sara Garailekin. Euskotren ligan aritzeko txartela bermatuta dauka San Juanek, zorionak bandera irabazi duzuelako gaur. Eskerrik asko. Beno, esan dute geure lankideek Gipuzkoako ligan bigarren tokian zaretela, baina Euskotren liga honetan begira, ondo hasiera ona eman diozue. Bai, genekigun, kosta izango zitzala, ez? Gaur egia da, lasaitasunak ingentozen, selkatuak garelako, ez? Joan da urteko txapeldunak izanik, baina badakigu beste arerioak oso fuerte zaudela eta denborak oso motzak izan dira. Baina, azkenako aste honetan treinero aldatu dugu, eta, pixkat jende berria koplatu egin da, eta gaur emandako emaitza horren frutu da. Presiorik gabe aritzeak Xabier horrek asko laguntzen du, ezta? Bai, hasiera batean bai, ez? Elkapena ziurtatu izatea asko ematen dizu, ez? Lasaitasunakin arraun egiteko, baina, gaur beste estropara bat zan, bandera lehian zan, eta etxean bertan gainea zale guztiak ordia ikusten, eta garrantzitsua zan gaurko ikurrina gutxienez erabasi edo gutxienez ondo hastea. Beno, zorionak eta eskerrik asko, gozatu? Gauzatxo bat, eskaini geneko neoke emaitza hau eta bandera hau jende askori. Buruan dauzkagu jende asko, baina bereziki Maialen dagon lekuan beretzako da ikurrin hau. Eskerrik asko, Xabier. Beraz, Zarra Jaunaren eskaintza. Gogoratu gainera urten, Pasai Donibaneko Arraun elkarteak, konstabi historikoak, 50 urte dituela, eta baita hori jok ere, eta gainera hemen, nolabait festa berezia ere egintzen, ekainean, estropada ere bai, demoraldi aurrekoak gizonezkoentzat, emakumeen Gipuzkoako ligare hortxea zizen, eta egia esan urte garrantzitsua da, eta urte garrantzitsu honetan, zure ontziak maila honean ikustea, nolabait albiste oso posgarria da beti Arraun elkarte batentzat. Hori da, azkenean Arraunak kirola da eta nik uste dut, kirolean ez dagoela, emaitza baino ia ezer garrantzitsua horik ez dagoela, egoitza ere bai, Mikel, antxe ikusten dugu. Dotore askoa, arrosa jantzita eta momentuz, gauza oso ondo San Juan darrentzat. Ibaikak 3. egin du gaurkoan, zorionak, Aitor San Jose. Eskerrik asko. Beno, honek iasko San Miguel Euskotren Ligako itxura dauka, Bai, lehen urte hobeto hasi ginen, aurreneko estropa irabazen hasi ginen, eta aurten aste buru posatzean eta sailketu eta bukatzen. Sailkapena lortu ezkero, eta ondo bideratuta daukazuela ematen duela, aurrera eginez Euskotren Liga honetan ahalik eta goren jartzea da, ezta? Bai, aurrekon esan da bezala negu oso gorri izan dugu, eta nik uste behin sartzea lortzen balin badegu pixkanaka goraka jutea lortuko dugula. Sorterik onena, eskerrik asko. Ni esker. Hor da beraz, Ibaikakoen hausnarketa, bihar ikusiko dugu, ze gertatzen den eta nola bukatzen den zailkatze lehia hau. Gaur bandera Arrosentzat, Lakaixa bandera San Juan darrentzat, eta esan bezala playoffari begira, zailkatze lehia honi begira, errentarik onena Zumaiarentzat gaurkoan, eta bizkor, goazen Goikotxea jaunarekin, Sara? Bai, Zumaiak bigarren bukatu du, estu egonda gaurko estropadazta. Bai, duda ez da hor, zein dauden aurrian, ikusi dugu San Juan bere maila ematen nahi dela, tempora guztia ala jardun du, eta holako deskuiduak ekartatu itia. Gaur du joia izan dira, eta zoriono, eman borka jo behar ere, guri gertatzegun inguru izatea, eta baina gaur bintzat, behar jentzeko izango, eta bihar beste eguna bat, ikusiko duzen pasatzen. Bihar beste egun bata, eta Gipuzkoako Liga beste bata, lehen da biziko tokian zaudete. Bai, hori da, lehen biziko tokian, da hemen importantiena da, xan sartzia, Euskotrenen sartzia, eta alen egiko jau, eta nik uste aukera badakaula, eta horretzen. Eskerrik asko, Luis Mari, sorte hon eta eskerrik asko. Eskerrik asko, zuen. Eta Goikotxa jaunaren azalpenekin, jaun Andreok eta San Juan darri zorionak eman da, Lakaixa bandera irabazi dutelako, amaitutzat emango dugu, gure lanaren lehen zatia, hau da, Euskotren ligari dagokiona. Babeldentzat tartetxo bat eta jaun Andreok berehala San Miguel ligaren 4. jardunaldia hemen ere Lakaixa bandera izango da jokoan.
Bihar, Izarra kalean parte hartzea nagusketu da? Izarra kalean, ahots onenaren bila. Ez da medikoa, ez ingeniaria, ez irakaslea, baina gure osasuna, itsasoa eta kultura zaintzen ditu. Eta uste duena baino askoz gehiago egiten du. Arrantza tresna artizauak erabiliz hegaluzeirik onena harrapatzen du guretzat. Euskolabela duen hegaluzea, hori da gurea. Euskolabela duen hegaluzea, maite duzuna. Aurtengo udan gozatzeko. San Miguel Ligan, denuk egiten dugu harra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. San Miguel Ligaren laugarren jardunaldia jaun Andreo gaurko honetan. La Caixa bandera jokoan eta hementxe dira estropada berezi honetarako 12 traineruak. 6 luze eta 5 diaboga. Normalean luze bakoitzak 1389 metro izaten ditu. Gaur ordea 926 metro. Hasi, abiadura hartu, maniobra. Irten, bizko. Berriro, arranka ura handi. Egurra eman. Eta berriro, ziaboga. Horrela 5. Hori da, Miguel. Aurkezpenean esan dugu ziaboek erabat balintzatzen dutela gaurko entrenamentuen, entrenatzaileen barkatu planteamendua. Batzuk, segurazki bere kuadrileak, astunenak edo indartsuenak sartuko dituzte. Zergatik, ziabogatik ateratzeko indarra behar delako eta esplosibidadea behar delako. Beste batzuek beste aukera bat egin dute. Zein, traineru harinak atera zertarako ziabogetan trainerua ez geratzeko eta alik eta pixkorren ateratzeko. Eta gero ikusiko ditugu. Ziabogak batzuk xabaletik hartzen, traineruak ez geratzeko, naiz eta metro gehiago egin, eta beste batzuk, metro gutxiago egite aldera, baina gero arrankatzean lanak izango dira. Fizikoki asko eskatzen duen estropada gaurko. Asko eskatzen duen estropada zalantzarik gabe. Eta ikusi duzue, San Pedro aldean nolako giro polita, posik, traineruak lehen estropadetan emandako itxurarekin, zelkapenean 8 dira, 20 punturekin, baina aurrekoak nahiko hurbil dituzte, bigarrenak 27 ditu, begira Urdaibai. Zelkapen nagusiare gogoratuko dizuegu, Urdaibaik 35 puntu ditu, barkatu Hondarribik, liderrak 35, Urdaibai bigarren 27rekin. Hondarribik 2 bandera irabazi ditu, eta Urdaibaik 1. Koska oso haundia lehenengotik bigarren gora. 8 puntu Hondarribiarren alde asko da hori. 3. Kabo 25ekin, 4. Tiran 24ekin. Hauek gorezko txandan izango dira. Gero begira, 5. 8. gora puntu bakarra. Astillero, Orio, San Juan, San Pedro. Hauek gaur bigarren txandan. Kaikuk 19 puntu ditu, toki harrigarria, ez ustekoa, Kaikutarrena. 19 puntu, 9. lehenengo txandan lanean. Eta hauekin batera Zirbena, Portugalete eta San Bertolameu. Eta San Bertolameuri dagokionez, aste honetako albistea Galiziko estropaden ostean, Jose Ferral entrenatzailea karguz kanpo utzi zuten klubeko agintariek, eta historiko bat Enrique López Asturiarra izendatu dute entrenatzaile, eta jardun da. Ziztu bizian kluba animatu nahian eta mutilak piztu nahian. Lortuko ote duen edo ez, hori beste kontu bada, baina argi dago hauek bekaldeko ontziak dituztela, erreferentzi nagusi, San Bertolameu azkena izan da 3 estropadetan, eta gainera oso urruti, eta 11. tokian Portugalete da, 7 puntu ditu Portugaletek, eta hoien bila aritzea, automatikoki ez gestea, gutxienez playofferako pasatzea, hori izango da uste dut garbi, orain San Bertolameuko Galiziarren erronka ibon. Argi eta garbi, eta nik uste dut, borroka horretan Portugalete hain urruti ez daukaela, 4 puntu, baino ez. Orain arteko estropadak ikusita eta kronoak azertuta oso urruti izan dute, eta Enrique Lópezei buru izan dezagun, historiko bat, ibilbide oso luzeko arraunlaria, besteak beste Olimpiar Jokoetan
Oker Espanago 1986, Atalantan izan zela, gero Tostako arraunketara etorri zen, Orion hasi, eta arrezkero ibilbide oso luze egindakoa, besteak beste, Astilleron eta Urdaibain. Bere garaian esan zigun, Klu txikitan ere bai, Klu txikitan ere bai, Arkoten ere bai, Laredon ere bai entrenatzaile, Zarautzen ere bai, eskarmento handikoa, eta, arrauna barrutik bizi zuena. Duela 2 urte esan zigun, Oker Espanago boga-bogan utzi behartzuela arrauna 189 batean, eta 100 horri eutsi egiten di oraindik. Luarkan ari omen zen Olinpiarrerako ontziak eta prestatzen, eta lehendikan ere saiatu omen ziren bera konbentzitu nahian meirakoak, eta oraingo honetan klubak kinkalarrian ikusi dutenean, deitu, noski dirua mahai gainean jarri, eta ara, non agertu den Enrique López haundia, ea asmatzen duen. Eta bestalde oso tragu gogorra, Jose Ferralentzat, etxeko gizona, etxeko prestatzailea, 3 estropada eta kalera. Gogorra behar du, urte osoan jardun, azarotik abiatuta, 3 estropada pasa, eta etekin lortzez, emaitzak etortzez, eta 3 estropada eta gero kalera. Ia futbolean bezala, Mikel, hemen ere. Dagoeneko jarri zamarrak, bai, falta zaigu Portugalete, GPS-arekin gora beraren bat eta itxuraz hori aldatzen ari dira. Ia Hondarribiak irabazi zuen hemen, lehenbiziko kaletik. 2013an horiok, 2013an horiok, hori da 2012an Hondarribiak, 2011an Urdaibaik, eta entrenatzaileei galdetuta, zekale nahiago duzu, guztiek aukeran nahiago dute 3 eta aukeran jarrizko kanpoko kaleak nahiago dituzte, alegia Pasai Antxo aldekoak. Nonbait, haien izanetan, babesak gehiago omen dago, baina hemen ere denetik ikusi dugu, baita lehenbiziko kaletik irabazten ere. Ea ba, haizea pixka bat igo da, orain ufadatxo bat antzematen dugu garbi, gure komentarista postuan, helmugan, 10-11 igota. Bueno, eta hementxe dira, apustuak egin daitezke, San Bertolomeurekin zer gertatuko da, Kike Lopezen agindutera. Aldaketa batzuk fijo, hori bai. Besteak beste, oraintxe gure horretik pasaran ikusi ditugu, eta arraunketa aldatu egin dutela, eta erabat Kikeren estilora jarri beharko dutela mutilentzat. Eta hori arraunlarientzat zeinen gogorra den, urte osoa pasa arraunketa mota bat, mugimenduak nolabait automatizatzen, eta egun batetik bestera, entrenatzaile bat etorri, eta horrela ez, gehiago hartzak atzera eta gutxiago etza nahi, eta horrelako oso zailak izaten dira aldaketa horiek. Baina hemen beroketan antzeman diogu. Zirte osart, zerbait egin behar du, eta egitera joan dira, eta ea. Relájate, Bueno, hortxe dira, tira, eta balizak alde batera eta bestera. Nik uste oraindik minutu pare bat beharko ditugula Ibon, gauzak zuzen eta egoki jartzeko. Haize txopiskatera bada, Mikel. Eta horrek, ez du errazten, orain patroien lana, balizetan jartzerako garaian. Ea Kaikuk, zer erakusten digun gaur, lehenbiziko txanda honetan joan da. Kaiko aipatu duzu eta begira, Zurinagak ez da txautzi eta, volteatxo bat emango du. Horrentxe bere tokira doa, baina GPS-arekin gora bera Portugaletek, eta hori aldatu. Eta Zierbena ere hortxe dabil, eta badoa, poliki, buia ere bere tokira, eta antxe balizak parean. Eta beste kontu bat, orain arte aipatu ez duguna, Mikel, urriletan gaudela, pasaden astean ilargi betea izan zen, marea biziak izan ziren, eta korronteak ere handiagoak izaten dira. Orduan, gaur itsasbera 8 laurden gutxiagotan izango da, korronteak indarrak galdu beharko luke, eta iruditzen zait, gaurko ilargiekin eta halako marea hilekin nahikoa ondo, nahikoa sakonera badagoela estropada eremu guztian. Orain Zierbena ikusten dugu pronto. Zierbena aipatuta, Iker Jimeno kokatu du zunzunegik berriro patroilanetan. Azkenengo estropada, Galizian, 3. Moañan, izan daiteke denboraldiko txukurena izan dela, Zierbenako entzat eta betiko legea. Ondo dabilena, ez aldatu. Ez aldatu. Eta batez ere badira, zenbait postu oso espezifikoak, eta nola ez bat, patroiarena da.
ondo atera zitzaien, igandean, Moñakoa, Zierbenakoei, eta gaur atzean, beste ibilbide luzeko patroia, Iker Jimeno. Ea ba, ontziak kokatzen diren. Horrentxe, kokatzen. Zierbena, Kaiku, erantzunkizuna bai, gaurko honetan Kaikuk. Zailkapenean uste baino atzerago dira. 19 puntu eta 9. tokian. Eta ea ba. Ea Zamertolameu. Eta emateu... Hor non baita izango dira. Hortxe, nahiko xuxen ditugula. Baborrak abantean. Zamertolameuri abantean pixka bat. Orain stop, agindu diote. Hor dira Laurak. Zierbena atzera etorri da orain. Hor garrantzitsua izaten da, aizetxu honekin, aurreko mutilak, aurrekalaria eta espaldeko biak, begira, treneru guztietan, pixka bat trenerua, nola uzten diote, abantean. Bandera txuria gora. Erne. Bandera gorria goian. Bai! Kostata baina. Hasi dira lanean bera. Gogoratu, gaur, 3 itxasmina egiteko, 6 luze eta post ziaboga araulari guztientzat, patroi guztientzat, luze bakoitzean 926 metro. Ea ba, hasieran Zorrotz Kaiku, eta jadanik 2 segunduko atzerapenarekin Zamertolameu. Minutu erdian, Kaiku jadanik segundu bat Zierbenari, Porturi eta Meirari 2. Eta hemen da, Zamertolameu. Aterkan, tenatzaile, Kike López. Eta nik uste honek mutilak ezagutu ere egin beharko dituela. Ez dugu antzematen aldaketa ikaragarrierik mutilei dagokienez, baina Ibonek azpimarratu bezala, arraunketa era aldatuko da hemen Lópezen garai honetan. Hori da, batez ere arraunketa aldatu dute eta mutilei begireta aparteko aldaketarik ez. Ikusten duguna, irte honetan, Zierbena erabat horrera joan dela. Erabat, Todo gaio, Zamertolameu patroilanetan. Zierbenan joan Zonzunik prestatzaile, esan dugu Jimeno patroilanetan. Eta honek ere, esan bezala Moañako estropada txukunaren ostean, ontzia mantentzea erabaki du. Hor duzu, aparizio. Istriborren, Ababorren Zunzunegi bera, hankeko lanetan eta Kaikuren irtera benetan aipagarria. Arraxe joan beharko litzateke Kaiku, beste maila bateko ontzia ikusten dugulako denok, baina hori gero uretan frogatu behar da. Eta hemen da, lakak eta kortak prestatutako ontzia, Zurinaga patroinanetan, 4 segundura dira beste 3 traineruak. Eta hemen, aipagarria behar bada, Rodríguez kanpoan dela, Ababorreko hankekoa eta Miguel Hernando. Hori da, horixe aipagarriena, Miguel Hernando, Baborra hankean jarri duela. Ez dugu inoiz ikusi uste dut, eta Estriborrean Medina 3. tozara bota eta 2. tozara González ekarri duela, eta arraunean gaur Kaiku oso ondo, Bentaja handia, baina arraunean ere itxura oso ematen den izan. Ángel Gómez prestatzaile, Mantzebon patroilanetan, eta besteak beste, Astelarra barruan, Ababorre. Hori da, 3. tozara ekarri du Baborrera, Andoni Gartzia, Horretik Estriborrera pasadu, eta akaso ipagarria, Batxisko Pascual, ekarri duela Maztozta Estriborrera. Bentaga oso polite, Kaiku. Aizu, eta Zamertolameu eusten, hasiera honetan behintzat, begira, ez da azkena. Hori albiste bada, une honetan, Zamertolameu ez da azkena. Hori da. Zierbena iruditu zait, ikeragarri Estriborrera joan dela? Bueno, ea orain ba. Garbi, Kaiku aurretik. Kaikurentzat. 3 minutu. ¡Arriba! ¡Ahora bien! ¡Va! 3 segundura portu, Laura, Zamertolameu, Zierbena, atzerapen haundixamarrarekin. Segundu bat eta erdi, Zamertolameu kaiei. Maniobra ostean Kaikuk Porturi eta Meirari 5, Zierbenari 7. Orain Zierbena nola erreakzionatzen duen, Bere burua Meiraren atzetik ikusita.
Orain, Zunzunegik hor odolotza eskatu behar du. Kaiku gaur arraunean ari da. Irudian ikusten da. Denbora emanez, arrauna ondo pasaz, eta gainean presari gabe. Nire iritziz, orain arte ikusi ez dugun bezala Kaiku. Tarte polita du, 5 segundu Kaikuk porturi. San Bertolameu ari da, nik uste baino maila hobeagoan. Presidentea eta direktibako arduradunak pozik izango dira. Lehen luzean ikusitakoarekin, hau hasi besterik ez da egin, baina ez da itxura bat edo. Hor lehian sartuta bintzat, ez? Pentsa mutil horiei, orain ziauzko emango die zierbena atzetik ikustea. Eta hauek orain, iruditan ikusten ditugun hauek, orain odolotza erakutsi behar dute, atzetik arraunen joaten, jakin behar baita. Urruti da zierbena, Kaiku, Portu eta San Bertolomeuri bitraineru, 6 segundu, zierbena 9. José Luis Herrería, zierbenako presidentea daukat hemen. Bueno, las cosas no marchan bien para Zirvena de momento. De momento no, de momento las cosas parece que vamos ahí atrás, no sé qué está pasando hoy, pero bueno, aún queda mucha regata y yo creo que remontaremos y estaremos otra vez, daremos el golpe. Has dicho, no sé lo que pasa hoy, quizás después del 6º puesto en Moaña esperabais otro rendimiento. Bueno, después de, sí, estar un poquito más cerca de Kaiku, pero bueno, parece ser que no vamos bien, no va la trinidad en condiciones y bueno, veremos a lo que pasa más adelante. Quizás a esta altura de regata la noticia sea que San Bertolameu vaya delante vuestro, ¿no? Bueno, ha cambiado de entrenador, supongamos que o sea, todo motiva, pero bueno, la regata aún queda mucho hacia abogar, mucho tiempo de regata y yo creo que veremos de aquí al final de la regata veremos otra cosa. Suerte para Zirvena, gracias. Eskerrik asko. Bena beharko du, gaurko honetan Zirvenak. Oso demoraldi gora beratsua momentuz Zunzunegik eta bere mutilek. Estropada txukun bat bai aurrekoa Galizian, baina besteetan espero genuen mailatik behera. Hori da, eta halako liga batean batez ere erregularra izatea. Hori komeni izaten da, eta aurten behintzat Zirvenari hori ez diegu antzeman. Bien bitartean Kaiku aurretik, orain txamarrezkatu ditu Zurinagak. Ea buelta, preparatu da. Oso estropada serio egiten ari dira. Nire iritziz orain arteko onena. Momentuz gustatzen ari zail Kaiku. 6:22. Portu bigarren. Eta Zirvena sartu eta irten orain parean, baina gutxienez Meiraren gainera etorri da, hortxe, parean dira. Bueno, urruka dugu. Ea ba, Portugalet ere ematen du orain ustutxo bezala ikusten dugu. Hori da, baina begira, Portugaleten nora sartu den. Lehen aipatu dugu, entrenatzaileek laugarren kalea nahi izaten dutela, antxo aldeko babesa ura aprobetxatze aldera. Eta begira orain jarrilera nora sartu den. Era bat ez tribor aldera. Anura leunagoa egoten da, Portugalete, antxe karga ontzia, pare bat metro libratu, eta ura osoaldi hori, leunaldi hori aprobetxatu nahi dut. Goazen haiekin, metro batzuk egitera, orain Zirvenako gizonak ikusi ditugu, eta Kaiku oso estropada serio egiten ari da. Porturi 9, Zirvena 11, San Bertolameu 12. Lankideok aldez aurretik grabatutako elkarrizketa bat ere badugu, Mikel Callejarena, Kaikuko arraunlaria, eta pres baldin bada behintzat aurrera. ¡Usar los cuerpos! ¡A una babor, ¡A una babor, ¡Ay! Berezia, nintzago dana dira berezia, lehen urtia izatek eran liga honetan, nintzago dana bereziak eta gogorra zen bereziak, ondo. Dudak beti dauz, ez? Klub danetan dauz dudak, ekipo danetan dauz dudak, baina, momenturo aurrera atera behar dugu, baina ia jefiak zer dinan. Eta tranquil nago, ekipo honek asko hauko demostrateko eta ekipo honetan asko dago, orduan tranquil nago hor aldetik. Bueno, hortxe da,
titular postuan eta bere egin nahian eta berarentzat erronka, zalantzarik gabe. Eta hor da Kaiku. Jose Luis Kortaren kuadrilla hori, 9 segundura Portu eta Zierbena eta Meiraren artean tarte oso txikia. Ea ba! Bigarren ziagoan segundo bakarrean ziren, Zierbena eta Meira, eta hortxe jarraitzen dute. Iruditzen zait, laugarren kaleko leunaldi hori edo babesa Portu aprobetxatzen ari dela, eta Kaiku, orain arteko estropadekin alderatuta, erritmo lasaienean, 36 palan, eta nire iritziz, lehen ere esan dugu baino, presari gara darraunean. Portugaleterentzat gaur benetan garrantzitsua da baita ere, Zierbena atzean lagatzea. Kontuan izan da, aurreko asteburuan Galiziako bigarren estropadan kolpe latza hartu zutela. Bai sailkapenean eta gero denbora ere desenteko atreazion, ondo irabazizion Zierbena Porturi. Psikologikoki horrek eragin ikaragarria izango du, izango zuen haientzat, haien kalterako, eta gaur aurretik amaitzeak ere asko balio du eta asko animatuko du kuadrilla. 9:41, Kaikuren denbora, 3. ziaboga. Gogoratu gaur beste 2 egin beharko dituzte. Portu, areagotu egin du, abantaila. 9. Eta 50 Portu, 9 eta 54 Zierbenak, segundu bat gehiago San Bertolameu, 9 eta 55. ¡Remar! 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 Tira más arriba. Zurinagaren oiua dira hoi. Hau Zurinaga dugu, eta gustora doa, Honi hotxean antzematzaio. Andrés, junto. Jendea isilik. Un poquito más fácil contra el golpe de viento. Ondo bukatu zari dira gaur hauek. Denbora ere, 9 eta 40, erdilanetan, kontuan hartzeko modukoa. Junto. ¡Eso es! ¡Ayudaros! ¡Ayudaros! ¡Va! ¡Atrás! Eta orain bai, Zierbenak tartea lortu du San Bertolameuren aurretik. Beste batzutan ere esan dugu, estropada erdira arte gutxi galtzen duela, gaur galdu ez, eutxi. Aurretik ere ibili da. Eta ematen du hor beste arazo batzuk ere badaudela kuadrilla horretan. Hor fizikoa ere, Mikel, sartzen da jokoan, eta hori da, guk ez dakituguna, barruko datuak alegia, patioak eta bar, ze jende duen, ea orain nola erreakzionatzen duen Meirak, Eta bien bitartean eusten ari zaio Portugalete Kaikuri, egia da 10 segundoko aldea egon badagoela, baina Aitor Uribarri ordezkaria nahiko pozik ikusten dugu. Bai, nahiko pozik gaur, bai. Azkenean euskera zingo dugu elkarrizketa, ez da? Bai, nahi baduzu bai, euskarak ez da oso ona, Bueno, Aitor, ikusten ari gara jarriera eusten ari dela, aurreko astebukaran Galizian akaso txarto joan zen. Bai, oso txarto, Galizian oso txarto joan dira gauzak, eta ia gaur hobetzen dugu geure estropada eta geure emaitza ere bai. Azkenean, Zierbenarekiko borroka horretan gaur zeuek araile momentuz, hori ere albiste ona da, ez da? Bai, guretzat gure kontrarioa Zierbana da, eta gure helburua gaur Zierban erabastea da, eta denbora guztian hori da gure helburua ere bai. Baia ba, sorta daukazuen, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Uribarri jaunak garbi esan digu, zer gertatzen den. Ikusten duguna da, Mikel? Eta erronka non duten hau. Kaiku, bigarren ziagoan, Zierbenarekin 10 segundu zituen, eta 6 minutu pasata, 13. Alegia Kaikuk 7-8 minutu arte, orduan zabaldu duen abantaile hori, iluzetan. Hori da, ez du proportzio berean zabaldu. Lehen joan etorrian. Hor lortzu du errenta. Orain gertatzen ari den gauza aipagarriena da, San Bertolameu ari dira segundu asko galtzen. Hori da. Eta nolabait atzean geratzen. Eta hurrengo luzeari begira, niretzat erreparatu berrekoa, ia Portugaletek, 4. kaleko babes hortatik berriro ere areagotzen duen abantaila. Beste txandei begira. ¡Bandi esta boya! ¡Va! ¡Vamos a vos! Hortxe da Zurinagaren kuadrilla. Laugarren maniobra orain. Oskar Gomezi agindu eman dio. ¡Vamos, favores! Eta lehen esan dugu, Mikel, traineru batzuk zabaletik hartzen dutela ziagoa Kaikuk ez. Kaikuk, ia azken momentura arte, Zurinagak
ez du bueltarik ematen, konfiantzazko aurrekoa dauka, Oskarrek heldu egiten dio, eta bek metro gutxiago egiten dituzte, baina gehiago arriskatzen dute. 13-0 bederatzi Kaikuk, Portuk 13-19, Zierbenak 13-21, eta hementxe da aterka trainerua, Jakobo Gaio patroiaren agindutara, 13-21 Samertola meuko gizonentzat, baina jadanik urrutik geratu dira. ¡Ahí va, chavales, un minuto! Bigarren posturako dago hemen Burruka Ibon. Zierbena Portu Zierbena. Hori da, lehen, aurreko luzean, hirugarrengoan, Portuk, berriro esango dugu, martxa egin dio. Zango babesune hortatik, ea orain zer gertatzen den. Eta ikusten dugun beste kontua da, Kaiku ez dela, Portukin eta Zierbenarekin, 4-5 minutuan, hortxe doazela. Ezkerraldeko hiru traineruak, denbora berdinean, abiadura berdinean. ¡Más final! ¡Ay! ¡Ay! ¡Vamos a golpear! ¡Va! Egiramen, errepikapena, Zuntzunegi. Baborraikekoak paliza arte, iarraunean, pixka bat heldu, eta paliza libratu baino lehenago, hasiko da bantean. Hori Amilibiaren traineru hauekin, lehen hankekoak gehiago uzten zion, ia paliza libratu arte. Horrezta komen inolaz ere traineruak abiadura galtzen. Teknika hondiko gizona gainera Zuntzunegi, punta-puntako arraunlaria, olimpiarreran aritutakoa eta dotore. Eskifean eta munduko txapelketan domina ateratakoa, ez dakite zilarrezkoa edo brontzezkoa zuen, orain zalantza egiten dut. Harinen artean handia, arraunlaria handia. Elitean, mundu mailan elitean ibiltako gizona. Eta eusten bitartean Portugaletez Zierbenaren aurretik. Segundu bat, hor da GPS-aren dantza, haizea ere gora, begira orain, 15-16 kilometroko abiadura, ipar mendebaldetik, eta ezan daiteke, pronostikoak agintzen zuena baino, pixka bat gehiago dugu. Goitik ari dela, hemen haizea erabat une honetan baborretik sartzen da, haizearen alde doaz, nola baite, eta haizearen alde beti dioguna, arraunketa pixka bat, erritmoa sarritu egiten da. Juan Alberto Meira daukat hemen, ordezkarien armaia honetan, denbora gehien galduta, 28 segundo. Bueno, ni el cambio del entrenador, ¿verdad? Bueno, solo lleva 2 días, hay que intentar, bueno, probar algo y todo más, pero había un poco de ansiedad, de presión en los deportistas, entonces intentamos hacer algo. Bueno, al principio en los dos primeros largos aguantaron y tal, y ahora vamos cediendo un poco, pero bueno, hay que esperar un poco más. El campo de regateo, ¿qué os parece con estos 6 largos y 5 ciabogas? Bueno, para nosotros en principio no es lo más apetecible porque perdíamos bastante en las ciabogas y tal, pero bueno, es para todos igual y hay que defenderse en las mismas posibilidades. Pues mucha suerte para Meira, gracias. Vale, a vosotros. Mila jaunaren azalpenak izan dira, hor da Kaiku, 16 eta 30 azken maniobra. Portu aurretik sartuko da orain ere, baina iruditzen zait Zierbenak gainera etorri zaiola. Eta gainera orain bukaera nola moldatzen dira. Baina ziago gabea Zierbenarena, geratu ere egin gabe. Hobeto irtera. Bai, nabarmen. 16 eta 43 Portuk, 16 eta 44 Zierbenak, baina orain pare-parean dira. Zierbena azkarrago atera da eta mutileak gutxiago nekatuta gainera. Porturen treneroak geratu egin baita eta hor arrankatzerako ikeragarriko berrebaita. Samerto Lameuk 16 eta 49. Eta Portu eta Zierbenaren arteko burruka ikaragarria. Berriro horiak Zierbenakoak baino segundutxo bat bizkorrago doaz. Kaikuren errentatxoa, kosta da, baina hortxe zabaltzen ari da, 14 segundu. Hala ere, normalean ohorezko txandan ibili behar den arraun elkarte bat eta zelkapeneko zuloan diren hirurekin konparatuta, noski, Samerto Lameuri ateratako diferentzia ipagarria da, baina Portu eta Zierbenari ateratakoa ez zait horren handia iruditzen. Niri ere ez, batez ere, erdilanetan Kaikuk 13 segundu zituen Zierbenarekin esate baterako eta orain 15. Konparazio batera edo zan ezagun lehenbiziko estropa erdian, Kaikuk bai, orduan diferentzia politak atera dituela, eta bigarren erdian ez delari. Dena den, arraunean iruditzen zait, orain arteko estropadarik, honen egiten ari dira. Ze burruka atzetik, Zierbena Portu, Portu Zierbena.
Ea orain zer erabakitzen duten, Mikel. Orain erabakiak hartu behar dituzte. Baborrera jo, ez riborrera jo. Aurrekoari erreparatu, zer egiten duen. ¡Va! ¡Engancha! ¡Va! ¡Engancha! Zurinaga. Zierbenak sartu dio branka aurretik porturi. ¡Tira arriba! Pedro Mari abando daukaten ordezkarien armaia honetan. Arratsaldeon. Beno, Galiziako astebukara ahastuta, gaur ondo bidean, txanda irabaziko duzue, motivazioa aldera ona ez da? Bueno, behar genuen nolako motivaziorik ez da, Galizian bai lehenengo eta bigarren eguna, bueno, nahiko txarto alde batetik suerteri bat ez, eta gu ere momentu honean nagian ez genuen egon, eta bueno, punto mordo batek alde genuen. Egia esan, zaila egiten da Kaiku lehendabiziko txanda honetan ikustea, nola daude mutilak? Mutilak, bueno, aste guztioz da egon gare hor, bueno, aldaketa batzuk indire, proba batzuk, eta, bueno, bairuiz zertxo bait asko mejoratu dugula, eta, bueno, beste egin konparatu inbar da, beste txanda datorzen. Baina, bueno, ala eta uste tengo estroparik onera egiten dira. Beno, asko falta da, oraindik beste bitxanda, baina nahiko denbora ona egingo duzue, nahikoa izango te da? Bueno, hortxe dabil momentu 15-16, bueno, hogeiti gore izango ditzake hor muga lehenengo txanda, bueno, ikusin behar da, ze maila zoian gaude, baina, bueno, uste distantzia nahiko polita dela 15-16. Gerrik asko. Emeretzi eta 48 segundu Kaikurentzat, Erne orain, Zierbenak garbi. Tosta pare bat aurretik, Zierbenak azkenean, eutxi hor, bigarren tokian Portugaleteren aurretik. 20-0 Bilarrogeita 15 behin-behineko denbora Zierbenarentzat, 20-0 berrogeita 14, 10 segundu pasatxo, Zierbenak Portugaleteren. Txalogarria, Zierbenaren estropada atzetik aurrerakoa. Asko esan nahi du horrek. Zamertolameuk, 38 segunduko atzerapena. Saiatu bai hasieran, baina azkenean nolabait esan daiteke betiko zuloan sartu direla, Ibon. Betiko zuloan bai, baina, bueno, esango nuke gaur behintzat zerbait ikusi dugula. Estropada erdia behintzat egin dute, eta aurreko 3 estropadetan hori ere ez genien ikusi. Momentuz, Kaikuk markatu du referentzia, gogoratu Pasaian garela, Lakaixa bandera jokoan, aurtengo San Miguel Ligan 4. jardunaldia da hau, eta Kaikuk lehen txanda irabazita, erreferentzia hor utzi du ondoren arituko direnentzat. 19 eta 58. Merkatal aholkoak orain gero bigarren txanda, lehen kaletik San Pedro, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Astillero, 4. San Juan. Asteleenean, Estafeta bi, San Ferminen bihotzean. Alena Flelu optikan euro bat gehiago ordainduta eraman bigarren betaurreko graduatu parea. Eta gainera 3. bat zeuretzat edo zeu nahi duzunarentzat. Uztailaren 31 arte bakarrik. Ohiko saltokiak, jatetxeak, online dendak. Kaixa negozioekin zure negozioraino iristen gara. Kudeatzaile espezialista bat zuregana joango da zuri aurrez aurre laguntzera kudeaketa, finantza eta babestresna onenekin. Orain zure negozioaren txanda da. Kaixa negozioak aurrez aurre. Badakizu zergatik duen usaintxarrak garbigailuak? Urrotzez garbitzean zuntz eta detergente hondakinak ez direlako desagertzen. Hortik dator usaintxarra. Zer egin? Kalgon bi batean garai ezina da karearen kontra, eta zikinkeriak entzen du baita 30 graduan ere. Fabrikatzaileek zerbaitengatik gomendatzen dute. Kalgon bi batean baita 30 graduan ere. Azazkal kolorge bat ontxoen lehen seinalea izan liteke. Dr. Xolek ontxoen kontrako Dr. Xol tratamendua gomendatzen du. Erabili lima lehen bizi soluzioa azazkalaren gainean ongi zabaltzen laguntzeko. Ontxoen lehen seinaleak aurkituta, ekin ontxoen aurkako Dr. Xolen tratamenduari. Gran Vía, Dramari. Dato 2 de mayo. La Plaza de los Fueros y el Muro de Gros y Parraguirre. Pozas, Urquijo, La Concha. La Virgen Blanca, Ledesma. Fermín Calvetón. Kale Barria, Jolas Tokieta. Bizitza kalean gertatzen delako, Euskaltelek doan eskaintzen dizu Wi-Fia Euskadiko kaleetan, Euskalteleko mugikorrarekin konekta zaitezen. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik. Euskaltel BBK Lifeen babeslea.
Eri kolesterola jeistea bizitza aldatu zidan. Bai, ala da. Kolesterola altua denean, aitzakiak astu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, danakol. Badakik hemen danakol dela baloratuena. Iñaki, beste ezer ez du kolesterola hainbeste jaiztea. Niretzat onena dut, horregatik gomendatzen dira. Ezer danakol bizitza bezalakorik. Izan konfiantza, gomendatuena da. Orain, danakol laktosarik gabea ere ezagutu ezazu. Beti bezainona. Ultramal, The New Fragrance by Jean-Paul Gaultier. Inguruko munduak zure begiak babesten dituen esiak kaltetu eta begiak lehortu eta minberatu ditzake. Probatu Optrex Actimist spray berria. Kolirioak ez bezala, begiak itxita ematen da. Babes esia indarberritzen du eta berezko hidratazioa itzultzen die begiei kliska batean. Optrex Actimist berria, begi lehorretarako eta begi nekatuetarako. Begira prestago, baina zikina dirudi? Hau zikin badago pentsa nola egongo den arropa garbitzeko ura. Marka zuriko karearen aurkakoak ez dira nahikoa garbigailuko ura zikintzen duten karea eta hondakinak kentzeko. Konponbidea kalgon 2 batean. Marka zurikoak baino 15 aldiz eraginkorragoa da. Beti ur garbitan garbitzeko aukeratu kalgon 2 batean. Arropak larruazala igurtzean urratuak eragin ditzake. Urratuen aurkako Reflexpor gel berriak babesesi bat sortzen du. Reflexpor eraginkorra lehen unetik. Uda honetan, Gutarmania itzuli da. Gutarrak kanpinean, Euskal Herriko kanpinetatik zehar. Asteazken gauean, ETV baten. Euskolabela duen egaluzea, maite duzuna. Aurtengo udan gozatzeko. Bihar. Izarra kalean parte hartzea nagoskatu da? Izarra kalean, ahots onenaren bila. Agur terdi berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Lakaixa bandera jokoan Pasaian eta lehen txandak utzitako sailkapena duzue begibistan. Kaikuk 19 eta 48, Zierben 14, Portugalete 16, Samertolameu 18. Orain astear da bigarren txanda, lehen kaletik San Pedro, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik San Juan, bandera txuria goian, eta berehala denak lanean, bandera gorria ere goian du uretako epaileak eta bai. Jaun Andreok, ekin diote lanari, eta badoaz ba. Hemen ditugu. San Pedro, txeko trainerua pixka bat atzeratuta, San Pedro eta San Juan elkarrekin lanean, baina San Pedro lehen kaletik eta San Juan darrak laugarrenetik. Eta Oriok, branka jadanik aurretik sartu du. Hori da, Orio oso, iaz ere bai, oso ondo irteten ari den kuadrilla da, eta gaur lehenbiziko referentzian aurretik daba, hemen San Pedrotarrak. Aitor Baldaren kuadrilla, eta behar bada aipagarriena, Jose Nolaskoaga Aizberro kanpoan dela. Berriro ere, bigarren estropadan jarraian. Atzo entrenamentua egin omen zuen, baina kanpoan. Hori da, haren lekuan edo, Jon Nolas agaztioa, eta pasaden igandean Moañan hain estropada ona egin zuen taldearekin alderatuta aldaketa bakarra. Ioritz Etxeberria barrura, Maztoztaba horrean eta Borja Martin orain arte maila bikaina eman duen taldea. Hori horren arrenta, 2 segundura igo da, Hemen Igor Makazagaren kuadrilla, Irakoitz Etxeberria patroi lanetan, eta ezan daiteke Istriborren indarraren aldeko apustu garbia egin duela entrenatzaileak. Hori da, Estriborrik astunenak sartu dituelako eta aipatuko nuke 3. tostan Etxebeste doala, 4. Errazti eta 5. Larrea. Horren azalpena izan daiteke, gaur Estriborrek Ziabogoetan lan handia egin behar dutela eta iruditzen zait, Makazagak Estriborri indartsu baten aldeko apustu egin duela. Eta hori horren atzetik oreka dago, San Juan, San Pedro eta Astilleroren artean. Hemen Astillero, orain artean demoraldi hasiera oso polita egiten ari da, Dani Perez Galiziarra, debutaria da Kantabrian, entrenatzailean lanetan, orain artean ezagutu duzue Tirango prestatzaile bezala, eta Astilleroen gaur, Victor Manuel Fernández barruan da, eta
bloke baten aldeko apustu egin du eta nik uste entrenatzaileak garbi dituela gauzak, puntuak bildu eta gero-gerokoak. Oso garbi, zelkapenean 5. eta pasaden astean hain ondo funtzionatu zuen taldetik, 2 aldaketa besterik ez, eta garbi esan digu gaur talde harina nahi duela, Ziabogetatik azkar ateratzeko. Eta berehala entzungo ditugu bere hitzak, eta San Juan darren ontzian, entrenatzaileak Joseba Fernandezek, gaurko honetan, Ormazabal kokatu du patroilanetan, eta Endika Perez kanpoan da, eta ipagarria Kantabriarra barruan dela. Hori da, Gabi Bedia estriborrean, badakigu Josebak, estropa batetik bestera aldaketa asko egiten dituela, eta gaur ere bai, igandeko traineruarekin alderatuta, eta balizera heldu dira ba. Argi, hori aurten Ziaboga oso onak ematen ari da. Kaikuren denbora 3-0-0 eta Oriorena 2:49, eunenekoak besterik ez hortartean. San Pedro bira, Astillero 3 eta San Juan ere 3. 3 segundutan dira denak. Iruditu zai San Pedro Ziaboga egin duela, notorea oso, bat ere geratu gabe. Eta gero etorriko direnen ontzientzat, Orioren erreferentzia hor da. Eta orain maniobra ostean, Astillero dugu, nolabait segunduak alduta. Orio San Pedro 2, San Juan 3, Astillero 5 eta goian nolabait konparaketa. Lehen txandan Kaikuk egindakoa ikusten dugu, Orio eta bigarren txandako azkarrenekin konparatuta. Begira Astillero 6 segundu galduta. Ondo sartu da Ziabogara, baina iruditu zait, atera ezinik geratu da eta hori ordaindu egiten dago gotik hemen. Astillerorekin ari gara eta Dani Perezen hitzak, entrenatzaile berriaren hitzak ekarriko ditugu pantailetara. Nos sorprende a nosotros mismos también, ¿no? Pero es lo que dices tú. Llevamos poca liga todavía, hay que tener los pies en el suelo. Y lo más importante de estas 3 jornadas anteriores es que hemos conseguido un saco de puntos importantísimo para cubrir nuestro primer objetivo y lo más importante de la temporada, que es la salvación. Pues yo creo que nosotros estamos haciendo bien casi todo. Lo que veníamos haciendo mal en junio, que íbamos probando cosas, pues hemos sabido darle la vuelta. Y bueno, también es cierto que hay rivales que están llamados a estar por encima nuestra, que no deben estar sacando lo mejor de sí. Dani Perezen hausnarketa, lortutakoarekin posik, puntu asko lortu ditu, begira, 21 puntu, eta zailkapenaren zuloan direnentzat 21 puntu horiek oso urruti daude, oso garesti. Orio estropada kontrolatzen ari da, hori bai esan behar dugu, Oriok lortu duen errenta, azkar lortu duela, eta orain hortxe eusten denak, ez? Pasaiako biak, bai San Pedro eta baita San Juan ere. Astillero joan da atzera. Hori da, bigarren luze honetan, oriotarrek ez dute lortu, tarte hori zabaltzea, baino San Juan eta San Pedro oso azkar dabiltza horten, eta oriotarrek hor lanean jarraitu behar dute. Hor, kogor, orain iruditzen zait oraindik ez dutela joko, eta Ziabogarako beste izaten da lako estropadetan, Mikel, Ziabogara azkar sartu behar da. Orduan, luzeetan apenas eskatzen da 10-rekorik, eta 10-rekoak azkeneko unean eskatzen dira Ziabogara azkar sartzeko. Abisatu irakoitzeko 30. Konparaketa egin da Orio Kaiku baino 2 segundu bizkorrago dato. Kaikuk 19 eta 58 egin du, eta 5 Ziabogetara. Denbora harrigarria enuke esango, baina balekoa bai behintzait. Ontzi bateko errenta, Oriok oraintxe 4 segundu, 3 hortantzan. Ea maniobra horreta. Kaikuren erreferentzia 6 eta 22koa, pantailaren goikaldean duzu. Urkori abisua. Eta horren azpitik garbi, Oriok. 6 eta 20. San Pedro orain ere buelta, San Pedro orain ere buelta. San Pedro eta irteeran San Juan, Astillero atzerago, ontzi bat atzetik. Ea ba. Momentuz, 6 eta 20, Oriok markaturiko denbora, hor dago, eta San Juanek 6:23, San Pedrok 6 eta 24, Astillerok 6 eta 26. Eta Jose Manuel Oiarbide, hemen ordezkarien armaia honetan,
ziaboga ondo egin dutela oiukatuz, ez da, Arratsaldeon? Arratsaldeon, bai, oso nahi du, eta probetxu pixkat ateatzen joan ziago horri. Egia esan, Libiak hasiera ona eman dio aurtengo denboraldiari. Bueno, Malagan bastante txukun ibili ginen, Galizien bakizu ze pasatzen dan. Sanxenxone 5 segundutan traineru asko sartu ginen, eta moanan, tiranen, pues, ondo atezik gauzak. Puntu bakarreko aldean zaudete, bigarren txalda honetako traineru guztiak. Gaurkoan suposatzen dut alde hori alik eta atzera guztia izango dela helburua. Bai, danak hori jo, gu, kaiku, danak bi puntu bat egin gaude. Estropa hona ateatzen den, eta biharren txanda hortan bizkat sartzen gehan. Estropa da hona ateatzen den, saleak kontente goteko, Bai, ateatzen den. Sorterik onena. Eskarrik asko. Oiarbide jauna, beti bezala, hortxe, San Juan da San Pedro lehian, Oriok tartea zabaldu du, 5 segundu, konparaketan Oriok kaiku baino 2 segundu bizkorrago. Oriotarrena da, referentziarik onena orain artean, bitxandak nazten baldin baditu. Eta Astillero, 10 segundu galduta, baina hala ere, Portu eta Zierbenaren denborak hobetzen ari da. Astillero, hori hauentzat beti da, zaindu beharreko erreferentzia. Astillero nik uste dut lehenbiziko ziagoan galdu duela asko, eta hor geratu dela kanpora zamarrean. Hori orain arte, beste segundo ban atera dio, San Juan eta San Pedro hori, hor jarraitu behar dute lanean. Hemen gaude San Pedron, San Migueliako estropada ikusten, baina KAE Bat Ligako 5. jardunaldia bukatu da Donostian eta Getariak irabazi du, 12 puntu Getariarrentzat, eta beraz, sendo segitzen dute, lehendabiziko postuan sailkapen nagusian 56 punturekin, bigarren gaur, Ondarroa eta 3. Deustu. Tira ba, Deustuarrak igo berriak dira, baina kuadrilla indartu dute, eta tarteka azaltzen ari dira. Eta Getaria, sendotasun handiz, egungo txapelduna, denboraldi honetan ere ondo ari da. Bigarren bandera Getariarrentzat, Zumaiak beste bi baditu, baina irudientzait, azken estropadetan, sorterik gabe bili da, Getaria eta begira. Eta hauentzat aipagarria da, KAE Ligarekin ari garenez, Galiziakoa, tan Amegrobe hasi de indartsu lehen estropada irabazita, gero Mugardo Sarez eta Bilaxoan. Bilaxoanen hain zuzen izango da, Galiziako txapelketa. Aurtengo. 951 kaikuk eta 3. ziabogan 928 hori jo. Orain arteko denborarik onena. San Juan eta San Pedroren artean segundu terdi, San Juan darren alde, Astillero 11. Astillero orain ziabogatik ateratzen. Iruditzen zait horixe kostatzen zaiola Astillero hori. Ateratzea balizatik. Maniobra ostean, Oriok San Juani 4, San Pedrori 5, Astillerori 13, eta konparaketan Oriok Kaiku baino 4 bizkorrago, eta Kaiku eta San Juanen artean segundu eskaz bat, eta Kaikuren bigarren posturi nolabait kolokan. Eta San Pedro ere hortxe da, horrez dago dena erabakita. Gaur ere, Miguel, oso segundu gutxian, traineru asko eta puntu asko. Hori da. Hemen garrantzitsua tanda irabaztea izaten da, Askotan gero aizeek eta korrontek eta zer egiten duten, tanda irabaztea. Eta San Juan eta San Pedro oso ondo eusten, Oriok 3. luzean lortu du, beste segundu bat ateratzea. Ez du lortzen, soka etetea. Konparaketa, Orio, San Juan, San Pedro eta lehen txandako Kaiku orain onden. Eta, bueno, Maria ere poliki aldatzen eta horrek ere bere... Korronteak indarra galtzen. Hori da. Hola, teorian behintzat, gero eta korronte gutxiago izango da. 8 laurden gutxitan, baita, gaur itxas bera edo bajama. Francisco Javier Garate, Astilleroko presidentarekin nago hemen. Buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Bueno, de momento marcando el peor tiempo Astillero en esta segunda tanda. Por cierto, una segunda tanda que está muy igualada. Está muy igualada, pero nosotros estamos haciendo una regata un poquitín regularcilla. Esperemos que al final se recupere y de cara a la general podamos mejorar algún puesto. ¿Qué le está pasando hoy a Astillero? Bueno, nada, es normal en la liga. Es una regata que igual no la han enfrentado como debieran o les ha pillado un poquitín a desmano. Bueno, el caso es que hay días que no se tienen tan buenos, pero ya digo, ellos tienen que seguir peleando porque la general es diferente a la regata, a la tanda que estamos haciendo hoy.
Decía Dani, a quien hemos entrevistado antes de comenzar esta regata, que sorprendía quizás el rendimiento de Astillero porque a lo mejor los demás no estaban haciendo bien su trabajo. Claro, es que todo eso cuenta, es decir, nosotros hemos hecho nuestro trabajo como debíamos, los demás igual se han descuidado un poquito y por eso ha lucido más el resultado que el trabajo. Pero bueno, creo que Astillero va a estar ahí, seguirá peleando y en otras regatas lo haremos también bien y estaremos ahí con los demás. Mucha suerte, gracias. Muchas gracias. Astilleroken presidentea posei da, gauzak orain artean nola joan diren ikusirik, gaur egia da, bigarren txanda honetan urrutixiago direla, eta hain zuzen orain, Portugaleten markatutako kronotan da Astillero, gero badakizu Zierbenak aurre hartu diola Portugaleteri, eta argi dago, barne lineatik entrenatzailearen mezua garbi izango dela mutilentzat. Urruti gara txanda honetan, baina burua besteekin lehiatzeko pronto izan behar dugu, amorerik ez eman eta eutxi eta segi. Erlojupekoa, eta hemen atzetik joaten denean, orduan jakin behar da arranuen egiten, eta burua ez galtzen. Hemen da horik. 13-0-2, Leno Kaikuk 13-0 bederatzikoa markatu. San Juan Darrak, 4 segundura, 13-0-6, San Pedro Kaikuren denboran, 13-0 bederatzi, eta hor da Astillero. Nik eritzi San Juan Darrak horratera ezinik geratu dira. 13 eta 19 Astillerok Porturen denbora markatu. Eta maniobra ostean Oriok San Juani 5, San Pedrori bederatzi, Astillerori 18. Orain bai, posizioak finkatzen ari dira. Orain bai, irakoitzen zuten dugu azpitik, bandera hitzare aipatu dut, 5 Kaikuri, amorratzen nago ikusteko San Juanek 5. zuloko, 5. kaleko zulo horretatik zer egiten duen. Bi traineru, hori jo San Juan. Eta arraunean, hori ikusita hitzakiari gabe, ez da presarik ikusten, begira mutilak batera, ondo bukatuz, eta itxura behintzat, nire itziz kategorikoa. Hor larrea 5. tostan, marruska, eskatzen. Errasti ere gogo biziarekin jardungo da ba, gaurko honetan? Pentsa, gaur, esan dugu lehen ere, estriborri indartsuaren aldeko apustu egin du Makazagak, eta oraingoz, itxura polita ematen ari da. Konparaketan, orain Kaiku urruti geratu da, Oriok San Juani txandako aurkariari 6, eta Kaikuri lehen txandako irabazleari 8 bederatzi. Gero San Pedro amarrera. Astillero, beste estropada horretan, nolabait Portu eta Zierbena baino, segundu pare bat bizkorrago une honetan. Horria, lehen badakigu Zierbena nola bukatu duen, Portugaleten aurretik horra Astillero jarraitu egin behar du, erlojupeko batean bezala. Jo eta zu dabiltza ordezkariak eta presidenteak hemen erreferentziak eta ematen, horren adibidez Xabier Arraraz dugu. Kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Beno, Moainan gertatutakoa astu, gaur beste estropada berri bat daukagu, eta momentuz, 2. tokian. Bai, pentsatzen dut, Moainakoa egia da kalea ez gintuen asko lagundu. Ordura arte oso estropadak onak egin ditugu, eta gaurkoan ere bai, hortxe ez, burruka latza da, baina, guantxe bertan hori jokin hortxe gaude burrukan, diferentzia hori morristirik badaukagun. Sailkapen nagusian ere oso estu 2. txandako traineru guztiak, ezta? Bai, lehia estua da, eta edo zeinek utxe egiten baldin badu, bera erortzen da, puntu asko galtzen dira, eta hori da lehiatazun handia dagoela denen artean. Aurkariak antolatutako estropada eremu honen inguruan ze iritzi? Ez ondo, eremua oso polita da, gaina guk gure zaleak ere bertan ikusten dute, eremua ondo ezagutzen dugu, eta guretzako aproposa. Sorterik onena San Juan entzat? Eskerrik asko, zuei. Eskerrik asko. Emakume mailan eraman dute bandera, gizonezkoetan ere txukun xamarra eri dira, auzokoaren aurretik, eta Oriok lorturiko errenta nolabait kontrolatzen. Hori da, 5 segundo, beste segundu bat ere handi diote, Urko sartu du, Orioko Urko Redondok, Orioko Brankariak erraun txikia. 8 segundu bizkorrago Kaiku baino, 16 eta 22, azken maniobra. San Juan ia 5 eta 8 San Pedro. San Juanek 16 eta 26, eta San Pedro Kaikuren denboratan, 16 eta 10. Astillerorentzat 16 eta 40, estutu dute hauek pixka bat,
Portugalete gero 16:43, Zierbenak 16:44. Eta azken luzean orain, Orio San Juani 4, eta San Juandarrek ez dute izango beste batzuen motorra, baina ibili harin dabil ontzi hori. Oso harin eta askotan Galiziarrak famatzen ditugu, estropadak ondo bukatzen dituzten taldeak bezala, baina San Juanen beste berezitasun bat, horixe da aurten iaz ere bai, estropadak bikain bukatzen dituela eta beira, 4 segundora, jarri dira. Iñaki Arostegi daukat hemen, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehenengo eta behin, nesken inguruan ez dugunez hitz egin lehen, ondo emaitza ona, ezta? Bai, garrantzitsuna astebukaera honetan Euskotronez elkatzea da, eta bueno, gaur behintzat kontutan hartuta 3 salkatzen diala, 3. egin dugu, eta bueno, pausotxo bat, baina bueno, bihar eman bai estatu berko da. Eta orain nervioso antzera ikusten zaitut, denbora onena markatzen bigarren txanda honetan, ondo doa kontua. Bai, baingoz estropada polita egiten nahi geha, hortxe ziaboga guztitan lehenengo postua markatzen nahi geha, eta bueno, ondo estropa txukuna egiten nahi geha. Akaso lehen da biziko 3 estropadetan mirudi ez txarra, baina, bueno, akaso lan hobeagoa egin dezakezuenaren seinale gaurko estropada hau? Bai, bueno, gu oso lasai gaude, oantxe bertan ondo egea, baina ez gaude, oantxe bertan ez gaudela lehengo astean baino lasaiago, lehengo astean bezain lasai gaude. Lehengo astean usten dut emaitzak ez zuela adirazi guk egindako lana, azken finen batez, Sanxenxon ere estropa oso polita egin genuen, tandan bigarren, baina bigarrengo tandako sartu ditzaizkigun, haizean eraginez, eta moainan usten dut tandik txarrena, eta txandan barru kale txarrena tokatu zitzaigun, eta nezat dizut guk barrun genitu sentsazioa gonazian, eta amorratuta bai, baina lasai etorri ginen Galizitik. Eutxi gaurkoari, eskerrik asko, sorteo. Venga, eskerrik asko. Orio kontrolpean du txanda, San Juan 4 segundura horbildu da, 4:05 hortxe da, baina hortik ezin pasa. Biak 40 bat paladan. 4:05, San Pedro 11, Astillero 22, Astillero Zierbena baino 2 segundu bizkorrago, Portu baino 4 bizkorrago, eta San Juan Kaiku baino bizkorrago baitare 4 segundu azkarrago. Beraz, Oriok markatuko du referentzia, gero Orezko txandan arituko diren ontzientza. Argi, denborari, Hor dira Oriotarra. Oso denbora polita. 19:30 errekorra hemen. Bai, hori ez dute hobetuko, baina ez dira urrutibilik. Orantxe 19:34. Oriok, bai, 19:18. Orain San Juan. Biek estropada ona. 19:43, Kaikuren aurretik. Orain San Pedro, 19:41, Kaikuren atzetik. Eta handa Astillero, Astilleroren denbora 20:00. Beraz, Zierbenaren denbora hobetu du 2 segundotan. Gaur egun ona ez, baina gutxienez lasaitasun hori mantentzeko egin beharrekoa egin du Astillerok. Orio, dotore, 19:18-46, Oriotarren denbora hor dago, Orezko txandan arituko diren ontzientzat, eta haizearekin ere jarruten gara, ipar-mendebaldetik 7,6 lehenengo txandan, bigarrengoan oso antzekoa, pixka bat behetik, 7,3 kilometro ordu. Iragarkientzat tartetxo bat, gero Orezko txandan, Urdaibai lehenengo kaletik, Tiran bigarrenetik, Kabo hirugarrenetik, laugarrenetik, Hondarribia ligako lider. Asteleenean, Estafeta 2, San Ferminen bihotzean. Ate bat izten ausartzea, proiektu bat azten ausartzea, zeure bizitzan agintzen, zeure eroia izaten, uretara jauzi egiten ausartzea, ausartu zaitez. Laboral Kutxaren ekintzailetza plana, beren enpresa martxan jartzen ausartzen direnentzat. Zalantzan zaude oraindik, ausartu zaitez ausarta izaten. Gran Vía Andramari, dato 2 de mayo. La Plaza de los Fueros y el Muro de Gros y Parraguirre, Pozas, Urquijo, La Concha. La Virgen Blanca, Ledesma, Fermín Calvetón, Cale Barría, Yola Estoquieta,
Bizitza kalean gertatzen delako, Euskaltelek doan eskaintzen dizu Wi-Fia Euskadiko kaleetan, Euskalteleko mugikorrarekin konekta zaitezen. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik. Euskaltel BBK Lifeen babeslea. Ohiko saltokiak, jatetxeak, online dendak. Kaixa negozioekin zure negozioraino iristen gara. Kudeatzaile espezialista bat zuregana joango da zuri aurrez aurre laguntzera kudeaketa, finantza eta babes tresna onenekin. Orain zure negozioaren txanda da. Kaixa negozioak aurrez aurre. Ez da medikoa, ez ingeniaria, ez irakaslea, baina gure osasuna itsasoa eta kultura zaintzen ditu. Eta uste duena baino askoz gehiago egiten du. Arrantza tresna artizauak erabiliz hegaluzeirik onena harrapatzen du guretzat. Euskolabela duen hegaluzea, hori da gurea. Badakizu zergatik duen usaintxarrak garbigailuak? Urrotzez garbitzean zuntz eta detergente hondakinak ez direlako desagertzen. Hortik dator usaintxarra. Zer egin? Kalgonbi batean garaiezina da karearen kontra, eta zikinkeria kentzen du baita 30 graduan ere. Fabrikatzaileek zerbaitengatik gomendatzen dute. Kalgonbi batean baita 30 graduan ere. Eri kolesterola jaistea bizitza aldatu zidan. Bai, ala da. Kolesterola altua denean, aitzakia kastu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, danakol. Badakik hemen danakol dela baloratuen. Iñaki, beste ezer ez du kolesterola hainbeste jaistea. Niretzat onena dut. Horregatik gomendatzen diat. Ezer danakol bizitza bezalakorik. Izan konfiantza, gomendatuena da. Orain, danakol laktosarik gabea ere ezagutu ezazu. Beti bezainona. Inguruko munduak zure begiak babesten dituen esia kaltetu eta begiak lehortu eta minberatu ditzake. Probatu Optrex Actimist spray berria. Kolirioak ez bezala, begiak itxita ematen da. Babes esia indarberritzen du eta berezko hidratazioa itzultzen die begiei kliska batean. Optrex Actimist berria, begi lehorretarako eta begi nekatuetarako. Ultramal. The New Fragrance by Jean-Paul Gaultier. Azazkal kolorge bat ontxoen lehen seinalea izan liteke. Dr. Xolek ontxoen kontrako Dr. Xol tratamendua gomendatzen du. Erabili lima lehen bizi soluzioa azazkalaren gainean ongi zabaltzen laguntzeko. Ontxoen lehen seinaleak aurkituta, ekin ontxoen aurkako Dr. Xolen tratamenduari. Begira prestago, baina zikina dirudi? Hau zikin badago pentsa nola egongo den arropa garbitzeko ura. Marka zuriko karearen aurkakoak ez dira nahikoa garbigailuko ura zikintzen duten karea eta hondakinak kentzeko. Konponbidea Kalgonbi batean. Marka zurikoak baino 15 aldiz eraginkorragoa da. Beti ur garbitan garbitzeko aukeratu Kalgonbi batean. Euskolabela duen hegaluzea, maite duzuna. Aurtengo udan gozatzeko. Asteazken gauean, gutarrak kanpinean. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, behin-behineko zelkapen hause dugu, bitxanda jokatu dira, Oriok markatu ditu erreferentziarik onenak 19, 38 eta 36 hori jotaren denbora, eta San Juan gaurko zelkapenean momentuz, bigarren tokian, hirugarren Kaiku, gero San Pedro, jarraian Astillero, Zierbena, Portu eta San Bertolameu. Hor eskotxanda astear da, lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Kabo, eta laugarrenetik Hondarribia, estropadaren moaren erdikaldetik Galiziarrak, eta bi ertzetatik Euskaldunak. Laugarren kaletik, lidera Hondarribia, gogoratu Hondarribiak 35 puntu bildu dituela orain arteko 3 estropadetan, Urdaibaik 27, bandera txuria goian, gorria ere bai, Orentxe, balekoa. Ordoa. Ez da inor joan. Ea ba. Zer ikusiko, momentuz Kaboren branka aurretik. Kabo, Hondarribi, Tiran, Urdaibai segundutxo galduta orain dena parean. 20 segundua bete da, ez dago gora berarik, irtera balekoa da, eta ikaragarrizko oreka hasierako txampa honetan, eta begira izea, 12 kilometroko abiadura, bataz bestekoa lehenengo txandan 7,7, bigarrengoan 7,3, ea orain. Hemen da Urdaibai, Salsamendiren kuadrilla, eta bandera irabazi eta gero, honek ere, aldaketak ez egitea erabaki du, eta Zabala, Luis, Toni Montenegro, Industria handiko izenak ordezkoen tosta. Hori da, pasaden igandean, Moñako bandera, kuadrilla honek irabazi zuen. 14 honek eta Jon Salsamendik, errepikatzea,
erabaki du. Orain, nire ustez, irte honetan jarraitu beharrekoa, Hondarribiak, Hasieratik puskatu ditu eta estropadak. Tiran, Cambados prestatzaile, gaur gainera bere burua kontrakeko tostan kokatu du, hori da ipagarri. Hori arraunean ikusi dugu, aurten truko Cambados entrenatzailea baino aurrekalari moduan. Eta, bueno, azkenean, entrenatzaileak kuadrilaren bizkarrezurari eutsi egin dio. Hondarribik Urdaibairi bat, Tirani 2, Kabori 3, Euskaldunak aurretik eta Galiziarrak sufritzen orain. Hemen Kabo, liga hasiera ederra egin dute, 3. dira, 25 puntu, Gustavo Vázquez prestatzaile, eta gaur bi veterano handi ordezkoen tostan ibon. Hori da, Ramon Blanco eta Muñiz, aldaketak egin zalea ez da, Gustavo Vázquez, eta begira arraunean, gainean zenbat denbora guztien duten. Pala pasa azkar, eta utzi gainean. Hondarribi buruan, Bermeotarrak segundu batera. 3 segundura Tiran eta Kabo. Eta Hondarribian bere rotazioekin jarraitzen du Orbañanosek, baina dena ongi neurtua, Ibon. Hori da, 18 mutil egin dabil, eta gaur, izenei erreparatuta bakaso Etxebe eta Inigo Bertiz kanpoan geratu izana, aipagarria, egia zu berriz ere barruan Lizarralde, baina demostratua dago, hauek aldaketak egiten dituzela baina ontziak, iari gabe ez duela antzematen. Eta berezitasuna aurten, Hondarribian nire ustez, hause du berezitasuna. Lehenbiziko luzetik ari dela estropadak puskatzen. Orioren denboratan dator, Hondarribi. Oriok 2 eta 59an egin du lehenengo ziaboga, eta denbora horien markatzen ari da Ama Guadalupekoa trainerua. Gaur ez du horrekalaririk aldatu, Gaur, veterano jarri du. Hondarribia, 2 eta 59 esan bezala. Hondarribiarrak Orioren denboratan. Urdaibai oso ondo ziago batik ateratzen, Segundu bat eta erdi, Tiran 3 Kabo 5, segundutxo bat, Hondarribiak Urdaibairi. Galiziarrak orain sufritzen, ia 2 traineruko atzerapenarekin. Konparaketan, Orio, orain arteko azkarrena, Hondarribiaren denboratan. Ikusiko dugu gero. Nik uste dut, Mikel, normalena hause dela, Ligan 2 nagusiak beraiek dira, Hondarribia eta Urdaibai, eta hasieratik tanda honetan ies egin dute. Estropada handi baten atarian egon gaitezke gaur, Beste arraunlaria handi baten hitzak ere ekarri behar ditugu, pantailetara zuzen, Osertze Aldairen hitzak Hondarribiko hankekoa dugu bera. Uste dut guguren egiten ari garela, urtea hasieratik ilusioarekin ekin genion aurtengo denboraldiari, eta uste dut gauzak ondo egiten direnean, eta aurreko denboraldia ondo bukatzen denean, genekin aurren ibiliko ginela, ez? Egia esan, urtea, denboraldia oso beriziki hasi da, gutzako primeran, ikusten dugu